Zer pentsatuko zenuten Gazteaukerak eta Gazte-txartelak egindako zozketa batean Europan zehar InterRaila egiteko aukera emango balizute? Ikaragarri ez da, hori gertatu zaie MUko Asier Samaniego eta Maite Fraile ikasleei. Kontaiguzue nolatan egin duzuen lanako bidaia. Bueno, ba, ikusi genuen hori zozketa bat zegoela, InterRail bat egiteko, Gazte-txartelak bultzatuta, apuntatu ginen eta ba, sorte auki duen. Tu sustien itxeko, ba, ikusentzun eskolanak, ba, bideoa grabau eta youtubera igo, argazkixak atera eta flikerrien igo, eta holan ibili gare hasierretan, eh? Gazte-txartelak bidaia finantzatu die, gainera, ez ditu bi ikasleak esku utxikutzi, ondo pasatzeaz gain kazetari lanak ere egin dituztelako. Diru poltsa bat genuen zela 1.320 €. Bo, eta gu kazetari lanak dela portatil bat, bakoitzenetat bat. Eta argazki kamara bat. Lehenengo grabetan gauen bideoak eta igoten gauen Gazteaukerako blogera eta argazkixak flikerrera. Horrekeran zaitzen ginen igual egunero bat jartzeko, baina bai. Askotan zai esaten. Internetara zuen gaitxik, ba igual ez, bi egunetan eta bai, bi egunero itxen gauen idatzita. Paris, Praga, Viena, Budapest, Zagreb, Slip, Rijeka, Niza, horiek izan dira gazte hauek bisitatu dituzten herrialdeak 22 egunetan. 8 pertsona izan behar ginen, bai. Baina ezken momentuan pertsona bat ba, ezin zuen etorri eta 7 etera ginen endaiatik. Hasieran urduritasuna, bai. Jakitxeko zelaeko jentiak fanbisaren eta holan, baina... Baina... Konpuntuko zen beraiekin, baina... Gero segitxu beren gitzen. Talde honen. Bai. Bai, ba, bueno, niri gehiago guztu jatena Praga eta Budapest izen die. Praga espero nahuen oso politxa izetia, baina Budapest nahuen espero eta oso oso politxa. Baina da, antxe egon gare bi balneari xotan, ginen hankako kaibak, ez? Kentzeko bai, egun dana ibiltzen eta hola, ondo torri jakon. Niretako igual Viena, Viena, igual oso, oso politxa dituzte, oso ba, no, elegantea eta... Elbidia da gazteaukera.euskadi.net, Elbidia ikusteko argazkixak eta bideoa. Blogaren jarraitzaileek ere bidaiari etekin atera diezaioten, bideoen bitartez InterRail bat egiteko aholkuak eman dituzte. Sobre todo dejar el dinero a la vista y llevarlo encima, yo creo, sobre todo. Y no sacar mucho dinero y sacando poco a poco. Siempre hay que llevar a mano un buen juego de cartas. Y malabares. Y un libro interesante. Luego no cargar mucho la maleta. En la mochila pues llevar lo imprescindible. No traigáis tacones porque puede haber percances.